Argiaren podcastak. Etxerako lanak, Mikel García Iriak ezen podcasta. Aurrezkuntzan beti auken dituen andereñoak eta orain jan pasan naizela lehen LH-ra jadakat moxu bat harritu nintzen asko. Lehen hezkuntzan eukin nuen andereñoa. Eta nire maizua joan da eta oso jatarra da. Oraindik urtea bete gabe aurreskolan sartu zutenetik 6 urterekin lehen hezkuntzara salto egin duen arte, hezitzaile eta irakasle guztiak emakumezkoak izan ditu Martinek. Eta hori da ume gehienen esperientzia. Aurrezkuntzan apenas dago eta maisurik. Zer esanik ez, 0-3 urteko etapan. Aurreskoletako hezitzaile denak edo ia denak emakumeak izan ohi dira. Martinen gaur egungo tutorea gizonezkoa da, baina hori ere ez da ohikoena. Lehen hezkuntzan emakume irakasleak dira gehiengo. Tira, gai honi heltzeko aitzakia, ekonomia, lankidetza eta garapenerako antolakundeak eman digu. Elgak. Eta zer raio da Elga? Laburrean, hezkuntza politiken norabidean pisu handia duen Europar Batasuneko erakundea. Elgak berriki argitaraturiko txostenean aurren 3-6 urteko etapa izan du hizpide. Eta zer dio Elgaren txostenak? Badator Eider gure ikasle orojakilea eta berari galdetuko diogu. Eider, arbelera! Elgaren arabera, etapa horretako irakasleak masiboki emakumeak izatea ez da ona genero estereotipoak apurtzeko. Ez du laguntzen ikusten zaintza eta irakaskuntza ez direla soilik emakumeen kontua. Gainera, arduren banaketa mugatzen du. Eskerrik asko, Eider. Elgak argi du orduan. Gizonen presentzia handiagoa lagungarria litzateke ikasleen hasierako etapetan. Kuriosoa da, zaintza oinarri duten beste lan feminizatu batzuetan, modu naturalagoan joan dira gizonak sartzen. Hor daude erizaintza edota geriatria, baina ez da berdin gertatu aurrezkuntzan eta jangeletan. Zergatik? Arrazoi bat baino gehiago egon daiteke atzean. Lehenengoa nahiko azkar datorkigu burura. Zaintza lanak emakumeen kontua dira. Ez alferrik, hezkuntza orokorrean sektore feminizatua izan arren, ikaslea zenbat eta adinez txikiago, orduan eta gizon gutxiago aurkituko dugu irakasle lanean. Haur txikien heziketak gehiago lotzen dugulako zaintzarekin. Agian, gizonei gehiago kostatzen zaigu zaintzaren ardura gure gain hartzea. Agian, gizontasun kontua da. Nola joango da goitik berako gizon bat emakumeen lan egitera? Agian, lekuz kanpo ikusten dugu gure burua emakume zinguratuta. Edo agian, kostatzen zaigu gure burua zaintzan irudikatzea. Hala azaldu digu Hasi Iriarte aurreskoletako hezitzaileak. Sukaldari eta zeladore ikasketekin batera lanbide hau zergatik hautatu zuen kontatzerakoan. Hasieran zen, abanikoa gerozta irekiago eukitzea laboralki ez, baina gero ohartu naiz urtekin azkenean zaintza lana gustatzen zaizkidala. Baina hori ere kostatu egin zitzaidan ohartzea nire buruari esatea, eske zuri zu daukazun doaia hori da, zaintza da. Ematen du gaizki ikusia zegoela edo dagoela oraindik ere pixka bat hori onartzea gizon bezala. Eta nire kostatu zaide hori onartzean eta ohartzea, bi gauza. Aurrezkuntzan hain gizon gutxi aritzeko beste arrazoi bat prestigioa izan daiteke. Entzun berri dugun Hasi Iriarteren hitzetan, irakaslearen figura oroar prestigioa galtzen joan da. Eta gainera, piramidean azkenak aurreskoletako hezitzaileak direla dio. Prestigio bila ote doaz gizonak? DBH-en eta unibertsitatean gizon irakasleak aurkitzea askoz ohikoagoa da adibidez.
berdin ikastetxeetako zuzendaritza taldeetan. Esanguratsua da Elgaren txostenak egiten duen aipamen bat. Haurrezkuntzan gizon gutxi aritu arren, proportzionalki dagokiena baino kopuru handiagoan daude haurrezkuntzako zuzendaritza postuetan. Azkenik, norbere begiradatik harago, besteen begiradak ere hainbatetan ez du gehiegi laguntzen gizonak lanbide honetara hurbiltzeko garaian. Haurrezkuntzan ziurrenik ez, baina haurreskoletan oraindik ere omen dago familia batzuen aldetik halako errezelorik euren seme-alabaren zaintzaia gizona izango dela jakiterakoan. Azken finean, gizon bat ume txikiekin lanean ikustea ez da ohikoa. Arraroa ere irudituko zaio baten bati. Eta arraro iruditzetik susmagarria dela pentsatzera pauso bat baino ez dago batzuetan. Mesfidantza muturrera eraman da, pedofiloa izangote da, galdetuko du baten batek. Ingalaterran esaterako, urte luzez debekatuta egon zen gizonezkoak haurrezkuntzan irakasle aritzea. Mesfidantzak baina denborak eta hartu emanak usatzen ditu. Aurre iritziak, seguruenik inkontzienteki, lankideengandik eurengandik datoz batzuetan. Umeak lokartzera joan, eta lankidearengandik jasotzen duzuna baldin bada, ez, hobeto nik lokartzen baditut. Horrek ere mezu jakin bat transmititzen die umei, hori kontatu digu Iriartek. Sarritan gertatu ohi denez, helduon mesfidantza, erresistentzi eta aurre iritziak horixe dira. Helduon mesfidantza, erresistentzi eta aurre iritziak. Eta aurrek aldiz naturalago bizi dute egoera. Bai Iriartek, bai Rafa Lizeaga haurrezkuntzako irakasle ohiak, halaxe berretsi digute. Urte guztietan egon naiz emakumeekin, osea, bikote bat egin dugu, gero bikote pedagogikoa eta oso, Eta ez zeon inungo bereizketarik edo emakumen gana edo nere gana inguratzen zen, eskaera diferentearekin. Nere itxuragatik, tatuajeak, haundia, bizarrakin, lehengo kontaktu hori neskekin, igual beldurra edo mesfidantza pixka eta haur txikiak, baina gero ordu erdi baten edo ordu batean erekin ikusten, azkenean dire esponjak bezala, xurgatzen dituzte energiak eta ikusten dute zure izaera nolakoa den eta gero ez dituzu gainetik hankentzen. Da, lehengo txoke hori, segun eta zer gizon klase dituzten beraien familian ere, bizarduna dakaten, haundia, txikiak, da txoke hori, itxura txoke hori gehien bat. Baina gero ikusten dute nola jolasten duzun beraiekin, nola hitz egiten diezun, tonoarekin, nola aritzen zaren beraiekin eta segituan irabazten dituzu, berdin neskak eta mutilak, berdin. Konzepzioak badituz ni belarritakoan honen, eta umeon batek belarritakoan aizula edo esatezunean esatezuten. Hori neskena da. Eta ni? Estereotipoiek oso sartuta dauden, ere ustez. Baina aldi berean, estereotipo hoietatik ateratzen dena bizi dutenean, natural bizi dute, gehitu du Lizeagak. Finlandian eta Norvegian neurriak hartu dituzte haurrezkuntzan gizonezko irakasle gehiago aritu daitezen. Parekidetasunerako bidea laguntzen dute instituzioetatik, irakasle talde mistoak osatzea onuragarri dela sinetsita. Gurean ere talde mistogoak sustatu nahi badira, haurrezkuntzako irakaskuntzara aurkezten diren gizonen kopuruak dexente gora egitea lortu beharko litzateke. Bitartean, hain direnez gutxi txikienekin ari diren gizonezkoak, ikasgelan eredu eman behar izatearen sentsazioa ote duten galdetu diegu gure solaskidei. Honela bizi du Iriartek. Suposatzen dut, gizona izateagatik bakarrik zerbait eginen dutela. Zerbait ezberdinak naiz, baina ez naiz saiatzen modu konstiente batean eredu bat izan behar naiz haiena aurrezitzaile bezala. Nik erakutsi nahi dena da, azkenean egiten ditugula gauza berak eta alditugula modu goxoan eta modu natural batean gauzak egin modu berian. Ekipoan, zuk esaten duzuna, eta ez du importa ni nagoen edo
nire lankidea dagoen aurra lokartzeko. Rafa Lizeaga aldiz bai, eredu ematen saiatzen da. Edo gutxienez, egunero agertzen diren estereotipo eta aurreiritziak auzitan jartzen aurrekin solasean. Gizon eta emakume, talde mistoak bultzatzea aberasgarria da, diote Lizeagak eta Iriartek. Baina sexu eta generotik harago, arrazari, aniztasun funtzionalari eta abarri lotuta ere, irakasleen artean denetarik egotea ikusten dute idealena. Egunerokoan, gure gizartean dugun, errealitate anitzaren isla. Azken punturako, Rafa Lizeagaren hitzak gorde ditugu, labur eta borobil. Importantena azken finean da zer transmititzen dezun, ez? Nik uste transmititzen ditugula gauza asko, konstiente, inkonstiente, ez? Eta hori dela azken finean bizitzen duten agelan, ez? Edo zuk sortzen dezun giro horretan. Baina bai, ni uste momentu batzutan lan egiten nula gauza, hainbat gauzekin, estereotipo pila bat azaltzen dira. Eta ni uste oso importantea dela. Bai gizonezkoen aldetik eta bai emakumezkoen aldetik. Gizon irakasle gehiago behar da aurrezkuntzan? Galdera horri tiraka, erantzun batzuk eman, eta galdera berriak sortu ditugulakoan, datorren astera arte.